asko ere bai, baina ez nire zango. Oso egin gabe, baina kasuetan saiatzen da, nik bai. Edizio guzti zantzia, erakutzegoela irabazko. Mesedez, izen bat adostu behar duzue... Nik uste Ja. Lauen gauza izan da. Bai? Bai. Fitxa horretan dagoen laguna izango da orduan irabazlea, ezta? Bai. Bera da irabazlea. Aukeratuta dago, beraz. Lagunok! Gutarrak, Hirubider bi edizioko lehenengo faseko gutar jatorrena da... Guretzako... Xabi! Xabi! Xabi jatorrena! Xabi fase ondako irabazlea! Arratere hortxe izan da, bigarren postuan azkenean, baina... Gure aldetik ere bai. Arrate. Bai? Arratengatik, eredu bat izan zaz, lehiakide oso ona benetan, eta hemendik gure partez, benetan, zorizonak. Eskerrik asko benetan. Hala ere, orain hemen podium gainean bakarrik irabazlea jatorrena utziko dugu. Xabi, xeri, gainerako guztiak mesedez. Ze oraindik, Xabik aukeraketa bat egin behar du. Saria zurea da, Xabi. Eta orain aukeratu behar duzu, ez dakit zer lehendabizi, ez dakit nondik hasi nahi duzun zu. Nora edo norekin? Norekin ari dago. Xanditarekin. Xandra! Zorionak zuri ere? Hau orain asko interesatzen zait. Nora joango zareten, edo Greziara, edo Veneziara, edo Erromara, zuk aukeratu beharko zenuke. Bai. Ez dakit adostu behar duzuen, edo Xabik aukeratuko du. Bueno, itzi. Jatorren azuzara, Xabi, nora joango zarete astebete pasatzera elkarrekin? Ba, neregatik bada, Greziara. Greziara, bai, Xandra, zu ados, joango zara. Edizio ontako lehendabiziko faseko gutar jatorrena Xabi eta Xandra beira. Greziara bidaliko ditugu bertan astebeteko oporraldia pasatzera. Zorionak, Xabi, zorionak zuri ere, Xandra. Hementxe bukatzen da edizio ontako lehendabiziko fasea, baina astelenean bertan edizio ontako bigarren faseari ekingo diogu. Eta benetan lurrikara izango da. Gauro bezala, ETV baten bitartean gabon pasa, eskerrik asko, takora gutarrak, aio!